erreferentzieri gabe irten dira hasieratik eta eman gogotik astinduz eta besteentzat beste estropada badago hemen eta momentuz Santurtzi segundu desiente galduta sufritzen ari da. Eta Gaztañazpik aste honetan esan digu galdu dituela gaurko lehiari begira gizon pare bat, etxeko gizona gainera arazo fisikoekin eta etxeko begiratuta justu ibili dela eta hortik bazuela keska eta hemen txari dira, gero buruak ere asko egiten du. Jakitea aurretik zoazela oso lagungarri da, baina zeure burua atzetik ikusten duzunean Donostiako banderan bakarrik ez, beste estropadetan ere hori oso kaltegarria da beti. Santurtzi 15 eta 58 baserria 14 segundora. Bai, eta pentsatu hauek kontxa jokatzen ari direla gaur ez, hemen goien dagona Zumaia bere leku hori mantendu nahi du, eta bestia beti gora datozten ilusio horri gora igotzeko hortan, dudari gabe nik uste lau talde hauentzat gaurkoa dela kontxako estropada ez. Camargo lana txukuntzen ari da orain, bigarren postuan izango genuke, Zumaia Camargori 7, Meirari 11, Santurtziri 15. Hemen dator Camargo. Pentsa, maniobra egiten hasi dira eta behitu nolako zuloa Zumaiarrek. 7, 15 eta 42. Beraz, Camargorentzat bitrainerutako errentarekin azken luzearen hasieran Zumaia dena batera jarriko bagenitu, hori diferentzia. Eta aurrekoa hortxe lanean arguna batetik bestera aldatzen, hemen Zumaia estropada haundia ari da egiten gaur behartzenean, Jose Luis Erkizia, playoffaren egunean. Dudarik gabe ez, orain arteko estropadak nik uste dute TKL ligakoak izan direla, sailkapenari begira beharrian beren prestakuntza puntu hori mantentzen eta gaur eta bilarko estropadari begira ez, eta zituzten erreferentzi pixarrak lehen esan dugu, eta kontxan ez, Camargo Zumaiari 13 segundo atera zion, baina kontxa bezperan hor izan zen izuntzako ikurriñan, Zumaiak aurre hartu zuen eta Camargori adibidez 23 segundo atera zion, hori die beraien artean izan duten referentzi bakarrak ez. 15 eta 45 Meirarentzat, momentuz beraz Zumaia aurretik, Camargo bigarren, hirugarren Galiziarrak, Meirakoak, Santurtzi laugarren. Gogoratu, behin eta berriz azpimarratu behar dugu hau, segundoak noski gaur postuak erabakitzeko direla, baina gero puntuak banatuko direla, gaurko garaileak 4 puntu izango dituela, hori bai, segundoak gero berdinketak hausteko erabiliko dira, biharko jardunaldi amaitu eta gero berdinketa izanez gero hor hartuko dute balioa, segundoek eta eguna momentuz oso nadoa Zumaiarrentzat, baina aipagarria da baita ere, Camargo orain hurbilago dutela. Zumaiak Camargori 5 segundo, Meirari 14, Santurtziri 18. Hori da GPS-ak ematen digun datoa, eta nahiko adirazgarria da, honek ezan nahi du, Camargo oso estropada ona, serioa egiten ari dela, oso orekatua, Meirak alderantziz lehen luzea oso ona, eta orain pixka bat bera, eta Santurtzi segundoak galtzen ari da, esan beharko genuke, bigarren luzetik aurrera desente, lehenengo luzean, 5-0 denbora markatu du, Meirak baino bat gehiago, Zumaiak baino 3 gehiago, baina gero, bigarren ziabogan lan erditan, segundu desente galduta genituen soterako. Ikusten da Camargo atzetik aurrea egiten ari dela, lehenengo eta bigarren ziabogan laugarren denbora zeukan, hirugarren azken ziabogan bigarren denbora honena, eta hemen orain azken luze honetan Zumaiari estutzen ari da, bigarren puesto horren bila, lehenengo Zumaia izango. Hemen da Zumaia, 20 eta 41.
behin-behineko denbora Zumaiarrentzat, 4 segunduko errentarekin Zumaia beti estropada osoan Camargoren aurretik, Meira 13 segundora, Santurtzi 16ra. Santurtziarrentzat garrantzitsua litzateke benetan horre Meirari aurre hartzea. Aurrera, Juana. Bai, Luis Mari, hemengo gizonik lasaiena esango nukenik, hemen dagoen tensioarekin eta lana beteta Luis Mari ondo beteta gainera. Bai, nik uste bat, araunien nahiko ondo erten dugu aurrenetikan, eta ritmoa manteniu dugu, eta gauzak ondo erten dugu eta ondo indikeu, lanak ondo inizkeo normalian ondo entertzu eta gaur ala indeu. Eta bentaja pixketatea du eta hori hona da. Santurtzire 17, Camargo ez duzu urruti, baina puntu balio dute denborek ere bai. Nola lortu duzu hain ondo iristea bukaera honetara? Etzen ba erreza, Erraza ez da, baina perparo egon nola gau. Entrena horiek bai, orduan haien artean konpondu du, oaingo entrenamentu eta gauzak bola ontako eta hala xerten du. Bihar amaitu behar da, bihar errematea. Bihar errematea, menbertzaio gaurko dun bagarri ez du hartzen. Eskerrik asko. Goikoetxea jaunaren hitzak. Eta Camargon denboratik Camargo erne estutzen ari da eta orain. Badakite Zumaia ez dela urruti izango bukaerako krono horretan. Hemen da Santurtzi. Amaitu du Zoterak. 21:00. Santurtziarren denbora 18 segundo. Hori da tartea. Tarte haundia. Tarte mingarria. Santurtziarren zatori. Hor dator orain Camargo, egurrean, poliki, segundoak janaian Zumaiari, une honetan segundu bateko tartea bakarri, bukaera hobeagoa Kantabriarrena Gipuzkoarrena baino. Bai, eta zalantzari gabe. Kontuz ibiltzekoa, bilarkoari begira, gaur izugarrizko estropada egiten nahi da atzetik aurreak Camargo. Bi segundo, ez dute hobetuko denbora. Horrek asko balio du Zumaiarrentzat, Camargok. 20:43. Bigarren tokia beraz Camargokoentzat izan daiteke segurueni. Meira azken bi luzeetan segundu desiente galduta izan dugu. Azken maniobran Camargok Meirari 3 hartu dizkio. Eta orain tarte hori haundiagoa da. GPS-aren diferentzia pantailetan dut eta 11 segundokoa markatzen du. Ikusiko dugu bukaera. Hor dira galiziarrak, momentu Zumaiaren denbora 20:41, Camargok 20:43, Santurtzik 21. Borobilak orain zuzendu dute 20:49, 60:18 denbora izango litzateke Santurtzirena. Hortxe dira galiziarra. Berrogeita amabost, 16, Santurtziren denbora hobetu dute, 20:48, segundutxo batean hobetu dute Santurtziren denbora, baina